Hiria eta pertsonaiak izan daitezke guztiz bestelakoak, segun eta idazleak zer nahi duen. Idazlea bizi den lekuan edo hiri batek bortitz ukitzen duenean idazlea, orduan isuri egingo dira gauzak eta erraz aterako dira gauzak. Eta hiri anonimoak ere badaude, hiri gezak ezer esaten ez dutenek, eta ez hiriak esaten ez duelako, baizik eta zeuk ez dituzulako gauza horiek ikusten, orduan hortik ezer gutxi aterako zu. Ni konturatzen naz irakurle moduan idazle asko hartzen da bela hiria kokagune kasualtzat eta kito, eta ez da beholan gehiegi deskribatzen, ez da gehiegi sakontzen hiri horretan, eta beste idazle batzuk ostera hiria ia pertsonaia bihurtzen da, ezta, euren nobelakoa. Nik gehiago naz, idazle moduan, bigarren joera horretakoa, ezta. Nik uste dute hiria zuku asko emon aldabela, ezta ondo ateraten jakinezkero, eta ni saiatzen naz. Nire azken nobeletan, hain zuzen, hiria da iaia pertsonaia nagusia. Beste batzuk batera, lehenengoa, hiria bera. Nik uste dut azkenean, hirian bizi garenok behintzat eta idazten dugunok azkenean gure ingurutik lapurtzen dugu fikzioa egiteko, ez? Zentzu horretan hiriak eragin handia du gugan, gure eszenatokia da, ez? Kasu askotan, nik konturatu naiz adibidez, idazten dituan ipuinetan beti dagoela hiria. Eta ez da kontzienteki egin dudan zerbait, beti agertzen da. Hori bai beti agertzen da hiriko leku itxietan, eta zergatik, ez? Agertzen dira supermerkatuak, agertzen dira hotelak, agertzen dira telefono kabina bat, zentro komertzial bat, baina beti sumatzen dugu hiria hor dagoela, ez? Zentzu horretan ez dakit hiriak eragina duen idazten duzun horretan, ala zure idazteko moduak eramaten zaituen hiria bilatzera, ez? Baina bai, eragina noski handia da. Bai, hiriak pertsonaiak markatzen ditu. Hiria delako usain eta pisu eta kolore amalgama bat. Eta horrek egiten du pertsonaia ezberdin, berezi, segun eta nun kokatzen dozun. Oso urrun baldintzatu dezaken nire ustez, hiriak pertsonaia, segun ze giroa dagoen hiri horretan, eta ze girotan sartzen den pertsonaia hori, horre beragan eragin handia ukiko dau, eta orduan dudabari pisu oso handia ukiko leuke hiriak generalean, edo auzoak, edo bere girotxoak, ez? Bilbo zorionez gaur egun edozelango pertsonaia izan liteke, ezta. Hemen alondikan gagoz eta ikusi besterik ez dago, zelangoa zan oin dela urte batzuk, zer dan hau orain. Lehen eipatu dugu Las Cortes San Francisco inguru hori ikusi besterik ez dago, zen asketa dagoen. Bilbozko edozein auzotan gaur sekulako jente eta giro nasketa dago, eta nik uste hori polita dela, eta orduan edozelangoa izan liteke zorionez. Ni adibidez, idazten duanean ez nago pentsatzen Bilbon nagoen, ez hainbeste Bilbon nagoen edo Gasteizen nagoen edo Donostian nagoen, badakit
kasu hauetan Euskal Herriko hiri batean nagoela, eta hirien artean hiriena niretzat behintzat nire buruan Bilbo da. Beraz, Bilbo da, azken zentzu horretan, hiriaren eredu gure buruan, eta idazteko momentuan ere izan leike Bilbo, testu inguru hori, izan leike dekoratu hori Bilbo, izan leike hemengo beste hiri bat. Bilbok narrazio bati eman diezaiokena da nahi dozun guztia. Izan ere, hirian eraikitzen dira zure sentimenak, zure gogoak, eta hiria zeure egiten dozu beti. Edo agian zeuk eraikitzen dozu hiria. Beraz, Bilbo anitz dago, bat bakoitzeko. Bilboko hiru eszenatoki, hiru baino gehiago leikez, baina nik lehenengoa dudabarik aukeratuko nuke Bilbao la Vieja edo esaten jakon inguru hori, Las Cortes inguru hori, zehintze berton ni novela baltzagaz nabil gehien bat ez aspaldi honetan, eta horretarako joko gehien eta emongo leukena hori izango litzake ez, inguru hori dudabarik. Gero beste auzoren bat, beste ingururen bat, ez da auzoa baino gehiagoa ibaia. Bilboko itsasadarra, Ibai Zabal edo dana dalakoa, beste eszenatoki interesante bat izango litzake edo zertarako, edo zelango zerbait idazteko, punta batean zein bestean. Eta beste bat behar bada, igual Bilbotik apur bat urten da, eskerralde hori edo eskerralde horretatik geratzen jakun apurra, baita Ibai Bazterretik ur dagozan Barakaldoko Sestaoko auzo horrek, ez dira Bilbo, baina Bilbo hondiaren barruan sartzen direnez, hori aukeratuko neuke. Garai batean, 80ko urteetan gaueko izeneko taberna bat zegoen, hori oso ona zan narrazio batean sartzeko. Zazpikaleak oso emankorrak dira, eta nola ez, Ibaiaz bestaldeko leku debekatu hura, Cortes inguru San Francisco eta inguru hori guztia. Novela beltza edo jendearen sakoneko zarama ateratzeko novela bat. Nik iaia turista batek ezagutzen duen moduan ezagutzen dut, baina hemen gaudenez, nik esango nuke Alondiga Berri hau bai dela leku oso berezi bat hemen edozein ipuin gertatu daiteke, edozein historio gertatu daiteke. Eta Alde Zaharra, nik Alde Zaharreko edozein zazpikaletako edozein kale edo inguru Ibai ertze hori ere, nik uste dut hortik, nire irudian dagoen Bilbo hori dela. Duela urte batzuetako Bilbon historia bat izango litzateke, agian, eta gaur eguneko Bilbon historia agian ezberdina izango litzateke, oso ezberdina delako gaurko Bilbo eta atzoko Bilbo.